berezia da, oso berezia da, niretzako, bai. Nire aitak nire amak ere hemen pasa zituen 30 urte edo gehiago, hasi izan hemen margotzen eta orain naiz ni, gauzak ekartzen eta hori oso gauza polita da. Oroitzapenez gainera, bada Eibarren Daniel Txopiteari eskainitako eskultura bat. Orain ezkutuan dago, merkatu berria eraikitzeko zain. Jorge Oteizak egin zuen, familiaren lagun mina eta Ainitze bera akuilatu zuenak. Egun batean galdetu zidan Jorgek, tu eres artista? Esan zidan, zu artista zera eta nik esan nionez, eta esan zidan, eso es porque no te atreves. Margolariaren alaba bakarra ausartu zen ordea. Eta baita Oteizari lan bikoitza eskaini ere. Paperean egindako kolax landuak ekarri ditu lehen aldiz portaleara. Poema eta bizipen pertsonalez betetako bilduma. Erakusketa dedikatu diot, eskaini diot nire tio Luis Zendoiari eta obra konkretu hau dedikatu diot nire amama Paulari. Emakume oso gogorra zen, Eibarren bizi izan, 97 urtekin hil zen, eta berak esaten zuen osasuna zeukala, baina ez zuelako erre, eta ipini diot hor, zigarroa hauan pixkat broma egiteko, ez? Etxea aldatu nun, eta oso zaila izan zen momentu hori niretzako, eta orduan nik zezinekin zer espresatu, esan nuen, hasiko naiz margotzen, ez? Eta hartu nuen silueta hori dela emakume bat maletekin, eta silueta asko daude, ez? Txikiak eta handiagoak eta daude juten eta tortzen, ez? Eta gero hartu nuen ardo bat negon edantzen eta bum, bota nuen hor, ez? Eta da, oso biztera lan niretzako, ez? Margo hori oso pertsonala bai. Nik usten dut kapa asko dauzkala, ez dago historia bat bakarrikan, ez? Bibentzia asko daude hor, ez? Eta da, manera abstrakto bat esateko, batzutan surrealista. Ingelesa du eguneroko mintzabide eta gazteleraz idazten ditu ziberpoemak. Ez alferrik, Ingalaterran burutu baititu arte digitalaren ikasketak. Delana osoki ezagutu nahi duenak, ordenadorera jo behar. Inizetxopitea.comen web horrian dago ikustea baitan ere paperezko lana, poesia esperimentala, beste jendearentzako egiten duten web horriak eta ordenagailuan tresnaren bidez eta web horriaren bidez dakazu ikustea dana batean sartuta, ez? Espainiako talentu gazteen artean aukeratua, bere obra Alemanian barnea erakutsiko dute orain urtea amaitu arte.